Apa, uste dugu gure inguruan ez dagoela ziberbullying kasurik. Nire lagun bati ziberbullyinga? Mesedez. Edo nire lagun bat erasotzaile? Ez flipatu. Baina bai, gertatzen da. Imaginatu lagun bat edo ikaskide bat arraro ikusten dugula. Zerbaiten susmoa daukagu. Eta hemen dator galdera. Nola jokatu behar dugu? Norengana jo? Hasteko onena, irakaslei edo etxekoei kontatza da. Edo bestela pertsona heldu ezagun bati. Eskolek kasu baten berri izaten dutenean, protokoloa martxan jarriko dute. Hori bai, lehenik gertaera benetakoa dela baieztatu beharko dute. Isilean eta inolako arrastorik eman gabe. Eta gertaera benetakoa dela jakiten denean, orduan bai pausu hauek bete behar dira. 1. Biktima babestea. 2. Jasarpena berehala amaitzea. 3. Eragindako kalteak konpontzea. 4. Hezkuntza neurri zuzentzaileak ezartzea erasotzaileari edo erasotzaileei. Eta 5. Kasu larrietan salaketa jartzea. Eta gauza bat oso argi izan behar dugu. Gure ikaskide baten sufrimendua kontatzea ez da txibatzea. Sufrimendu bat salatzea da. Kasuren bat ezagutzen baduzue, irakaslei edo etxekoei jakinarazi.